izateko. Eta bestetik ere nire gerturapena noski ez da euskalgintzatik izango, ez da soziolinguistikatik ere izango, guk gehiago immigrazioaren gai ezagutu dezakegu, ikusiko duzuten bezala gai soziologikoak, sozioekonomikoak barneratu egingo ditugu, eta zentzu horretan bazakit, espero dut probetxuzkoak izatea, baina bueno, badazpada ere barkamena eskatzen dizuet lehenengo momentutik. Ikusten duzuten bezala, bueno, ez naiz aurkeztu esan bezala Gorka Moreno immigrazio behatokia, zakite ikuspegi ezagutzen duzuen, ala ez, baina bueno, guk Euskal Herriko Unibertsitatean kokatu egiten gara, bai, Eusko Jaurlaritzak gure finantziazioaren zati garrantzitsuena eskaini egiten digu, bai, eta gure helburua da immigrazioaren fenomenoa, immigrazio atzerritarra, immigrazioaren fenomenoa alden eta hoberen ezagutzea, bai, eta horretarako alden eta hoberen ezagutzea ikerketak egiten ditugu, hobeto ezagutu ahal izateko, eta gero ere garrantzi handia ematen diogu divulgazioari eta difusioari, ez? Horrelako ekimenetan edo lekuetan egotea guretzat garrantzitsua ere bada. Bai? Eta hemendik abiatuta, eta hor izenburuaren ere agertu egiten da, errealitatea eta usteak, bueno, maigainean jarriko deguna gaur izango hainbat gogo eta izango dira, nire gerturapena ja da aurreratzen dizuet, esan behar nuen realista, ez dakit realista, oso pragmatikoa bai, euskera eta immigrazioaren inguruan. Uste dut ere maigainean jarriko ditudan hainbat idei eztabaidagarriak izan daitezkela, eta zentzu horretan uste dut gero galderetan edo solasaldian aukera egongo dela honen inguruan hitz egiteko. Hiru zati bereiztu egin ditu, lehenik eta behin pertzepzioen inguruan, hor bagaude behin gora eta bera etorkinek zenolako ondorioak sorraraziko duten euskeran, hor badago nolabait ere ikuspegi agonistiko bat, nun etorkinak etortzen dira, gehiengoak latinoamerikarrak dira, nolabait ere deserie gaztelania ekartzen dutenez gaztelaniaren alde egingo dute, eta badago beste karpen baikorrago bat, ez? Orain egingo dudana lehenengo zatian da, hainbat datuen bidez ikustea euskal gizarteak, eta euskal gizartea esaten duanean Euskal Autonomia Erkidegokoak, ze iritzia daukan gai honen inguruan, ze uste dituen honen inguruan, bai? Kokapen bat egin dezagun eta ikus dezagun benetan ideia hauek zenolako, edo baieztapen hauek zenolako indarra duten, bai? Hemen ikusten dezute hainbat baieztapen daude, eta guk galdetu egiten dugu, urtero egiten dugu inkesta bat da, barometroa, immigrazioaren inguruko iritzei buruz, bai? Eta hemen galdetu egiten ditugu hainbat gauza, ez? Eta noski euskerari loturikoak ere galdetu egiten ditugu, ez? Euskeraren etorkinak etortzea, euskeraren garapena geldiaraziko du. Ikusten duzuten bezala, eta uste dut hau lehenengo idei garrantzitsua da, gehiengo handi bat honen kontra dago. Egia da, zonaldearen arabera aldatu daitekela, euskera maila edo erabilpenaren arabera aldatu daitezkela datuak, baina dena den, nik esango nuke eta ikusten dugu, gaur egun euskera nagusi den ere mutan, euskeraz gutxiago hitz egingo da, 74% ere kontra, baieztapen honen kontra dago. Beraz, ematen du, euskal gizartea ez duela immigrazioa arrisku bat bezala ikusten, euskeraren garapenerako edo edapenerako. Hemen ikusten da zengan bilakara, etorkin atzerritarrak iristeak euskeraren garapena geldiaraziko du, eta ikusten dugu kontra, lerro berdea, eta ados, baieztapenarekin ados daudenak, ze kopuru dira. Eta ikusten da oso era nabarmenean, tendentzia izan dela jeistearena. Ikusten dugu, 2018an, 21% dagoela ados, beraz, eta hor, hemen ikusten da, beste urte batzuetan, gehien bat krisiari lotuta, eta hau ere garrantzitsua da, iritziak asko aldatu egiten dira, bueno, asko ere ez nuke esango, baina zertxo bait aldatu egiten dira krisi garaian. Etorkinen aurrean jarrera ezkorragoak azaltzen ditugu, eta aldiz, azkeneko urteetan, post-krisi eszenatoki honen baitan, ematen du jarrera irekiagoak ditugula, eta euskerarekiko ere jarrera irekiagoak dira. Ikusten dezute, bi lerroen arteko tartea zabaldu egiten dela 2014tik aurrera, eta aurrekoetan askoz ere estuagoa, beraz tartea txikiagoa zala. Berriz ere, aurreko diapositiban bezala, ikusten da, bai? Euskarako eskolak, bai? Hizkuntzak doain ikasteko eskubidea, eta hemen galdetu egiten duguna da, izan beharko lukete etorkinek euskeraz ikasteko
doaneko programak, bai? Eta hemen batu egiten duguna da guztiek, edo bakarrik erregularizatuta daudenak, paperak dituztena, bai? Nolabait ere muga bat. Eta ikusten duguna da ere, bai, aldaketa bat dagoela azkeneko urtetan, eta 74%ak uste duela, etorkin guztiak alde batera utzita egoitza baimena duten ala ez, doainik ikasteko aukera izan behar dutela. Berriz ere, esango nuke, jarrera irekia dagoela euskararen inguruan, eta nolabait ere euskara zabaltzaren inguruan. Beraz, testuingurua, uste edo iritzia kontutan hartzen baditugu, ematen du testuinguru ireki, zabal eta proposa dala, bai? Nolabait ere aurrera pausoak eman alizateko arlo honetan. Baina, eta hau ere interesatzen zait, bizikidetza ereduak, bai? Hobe da guztiok, imigrante eta bertakoak, harrera herrialdeko hizkuntzak hitz egitea, ados 167 kontra 117. Honekin zera planteatu nahi dut? Nolabait ere, nik uste mahai gainean dagoela, ikuspegi eta hori garatzen jundan, azkeneko urteetan garatzen eta zabaltzen jundan ikuspegia da, euskal gizartea jarrera asimilazionista dauka. Bai? Batzu jakingo zuten bezala, mutur batean multikulturalitate izango genuke, bestean asimilazionismoa. Ikusten dugun azkeneko urteetan, da, eztabaida horren baitan, jarrera asimilazionistak, bai, indarra badaukatela. Eta hau garrantzitsua da, ze batzutan ere planteatzen da euskararen gaia beste hizkuntzekin elkar harremanetan. Ez du ematen, euskal gizartaren gehiengoak zentzu horretan planteatzen duenik. Eta gehiago planteatzen duena da, gaztelera ikasi behar dute, euskera ikasi behar dute, eta gurera egokitu behar dira. Ez hainbeste ikuspuntu interkultural, multikultural batetik. Eta uste, eta garrantzitsua dela nolabait ere, testuinguru edo estenatoki hau ondo ulertzeko eta jakiteko nondik noragoa zen. Oso azkar. Ikusten ez dute, lehenengo asmoa zan, eta ja, Ainarak lehenengo momentutik beldurra sartu di denborarekin, eta ikusten ez duten ez atoda ametsan doa, bai? Asmoa zan pixkat ikustea lehenengo zati horretan zein dan testuingurua, esan dudan bezala. Testuinguruan nire ustez, ikusita zeintzuk diren iritziak, euskal gizarteak daukan iritzia ustea, uste baikorra izan daitekela, bai, lan honetan edo arlo honetan lan egiteko, gero adibide zehatzak etorriko dira goizean zehar, eta nik uste hori maigainean jarri halko dutela ere, bai? Bueno, nik beti eta hemen onartu behar dut, Xabier Aierdiri beti lapurtu egiten dizkio dela hainbat diapositiba, bai? Ikusi, hau da, euskararen erabilpenaren mapa, eta ikusten dezute oso era nabarmenean zeri buruz ari gera hitz egiten, eta, bueno, uste dut ez dizuela ezer deskubrituko, eta fijatu zaitezte ondorengo mapa. Ondorengo mapa, immigrazioaren mapa da Euskal Herrian. Ikusten baduzue, asimetrikoak dira. Eta hau gauza garrantzitsua da. Lehenengo gauza, ulertzeko immigrazioa eta euskararen edo etorkinen eta euskararen inguruko harremana da, nolabait ere, euskara eta immigrazioaren artean asimetria bat dagoela. Asimetria bat dagoela esaten dudanean da, nun daude etorkin gehiago? Euskara gutxi egiten den eremuetan, eta alderantziz. Eta hau kontutan hartu behar dugu. Kontutan hartu behar dugu, testuingurua eta nolabait ere esku hartzea ulertu alizateko. Eta hau izango da ere, hitzaldi honen idei nagusietako bat. Errealitate soziala, soziolinguistikoa kontutan hartzea. Berriz, azaltzen zuet, oso era nabarmenean. Nun daude etorkin gehiago? Araban eta Nafarroan. Nun egiten da euskara gehiago? Gipuzkoan eta Bizkaian. Eta uste, interesgarria dela, nolabaiteko abia puntua kontutan hartzeko, eta ere, batzutan nik beti esaten dut, eske etorkinek ez dute euskara ikasten. Ikus dezagun, zein dan errealitate soziolinguistikoa eta hobetu lertu halko dugu. Beste gauzen artean, gero sartuko naiz beste hainbat arloetan. Eta hau ere interesgarria iruditzen zait. Eta hau ere, Xabier Aierdiri lapurtutako diapositiba bat da. Berak bere momentuan planteatu zuen euskararen mapa soziala nolabait ere, sozioekonomikoa. Uste zute kapital kulturala, kapital ekonomikoa, eta nolabait ere euskararen gizarte egoera nun kokatzen dan.
Eta ikusten dugu, eta hau garrantzitsua da, eta gero sakonduko dut honetan, nolabait ere, gizarte, bai? Gure gizartean goruntz egin ahala, euskeraren garrantzia handiagoa dela. Bai? Hemen ikusten dugu goi klasea kanpon gelditzen zaigula, goi klasearentzat euskera ez da garrantzitsua, beraien beste liga batean ari direlako, eta beste liga hori Europara begira eta beste eremu batzuetara dago, baina bai, klase ertainentzat, bai, euskerak garrantzia dauka. Eta ikusten dugu ere, etorkinen, bai, zonalde soziala nun dagoen, eta hor ere, euskera, ba, indar gutxiago daukala. Argi dago, helburua zein izan beharko dan, bai, eta helburua da, zonalde hau aldan eta gehien zabaltzea. Bai? Eta hau, nolabait ere, abia puntu soziolinguistiko hartuta, nik orain baia, esaten da bezala, sartuko naiz, lokatzean sartuko naiz, eta planteatuko ditut hainbat idei, testunguru edo idei hauetatik abiatuta. Bai? Eta lehenengo gauza, eta badakit provokatzaile izan daitekela, baina mahai gainean jarri nahi dut. Etorkinek euskera ikasiko dute? Ba nik uste dut oso gutxi izango direla euskara ikasiko dutena. Zergatik? Errealitatea horrela delako, esan nahi doa errealitatea. Ez dut esan nahi honekin, eta ikusten dugu, gero eta gehiago, eta telebistan, komunikabideetan, etorkinek euskera ikasi egiten dutela. Baina lehen esan dudan bezala, etorkinei eskatuko diegu beste batzuei baino gehiago? Ez dute euskera ikasten. Nire gurasoak Sevillakoak dira. Nik beti esaten dut. Nik 8 apellidos baskos, baina nobioaren aldetik, bai? Bueno, testuinguru horretan, zentzuduna dani hitza. Baina nola baitere ikuspegi errealista batetik etorkinak hitz egiten dagoenean eta lehen ere aipatu egin da. Gazten kontua gero komentatuko dugu. Ari naiz nola baitere pentsatzen lehenengo belaunaldian. Lehenengo belaunaldiak euskera ikasiko du? Nik zalantza handiak ditut. Horrek ez du esan nahi, baldin badago jendea euskera ikasi nahi duena, baliabide eta aukera guztiak izan ditzala. Hori argi daukat. Baina ni Eusko Jaurlaritza edo Gipuzkoako Foru Aldundia izango banintz, enuke diru gehiegirik gastatuko lehenengo belaunaldi horrek euskera ikastean. Eta agian diru gehiago gastatuko nuke sentsibilizazio kanpainetan. Eta sentsibilizazio kanpainak zertarako jakin dezaten etorkinek euskeraren garrantzia. Eta euskeraren garrantzia ez bakarrik gure hizkuntza dalako, baizik eta igogailu sozialerako tresna ezinbestekoa dalako. Badakit izango diazue, no es mucho amor, ez nago amodiari buruz hitz egiten. Ari naiz termino oso pragmatikoetan kokatzen immigrazioa eta euskeraren inguruko eztabaida. Baina bestetan, esan bezala, nire gurasoek ez zuten euskera ikasi. Baina argi izan zuten, bere seme-alabek euskera ikasi behar zutela, beraiek baino hobeto bizitzeko. Eta nik uste, etorkinekin ere horrelako gauza bat egin behar dugu. Eta bueno, ez bakarrik, ari naiz beste garaietako etorkineekin konparatzen, baina bertako jendea hemen jaio dana eta erdalduna izan dana, oso gutxi izan dira euskera ikasi dutenak, eta batzuk garai zehatz batzuetan, baina argi dago, nola baitere, eta hortik ere nik planteatu egiten nuen. Migrazioetan, lehenengo belaunaldia, gai askotan, belaunaldi galdu bat da. Belaunaldi galdu bat da, esan nahi dudana, ez ulertu ere zentzu tremendistetan. Ze batzutan horrelako, eta nahiko basatia izaten naiz batzutan hitzak erabiltzerako momentuan, belaunaldi galdua esan nahi dudanean da, pentsatu behar degula, mugikortasun soziala noiz etorriko da bigarren belaunaldiarekin. Baina hori lehenengo belaunaldiak ere argi dauka. Nire gurasoi, eske begira, lan zaudete, bai, argi daukagu. Baina ona etorri gara horretara, eta etorri gara, albada, gure seme-alabek hobeto egotera. Nire gurasoen garaian, baina garai hauetan. Nik zenbatetan, jendeak, etorkin gizajoak esplotatuta daude, ze gutxi oso prekario, zu galdetu egiten diozu, eta egin ditugun inkestetan, galdetu egiten diogu etorkinei nola dauden, eta pozik daude. Pozik, zergatik, enplegu bat daukatelako, beraien jatorrizko lurraldean baino hobeto daudelako, eta espektatiba batzuk dituztelako.
Horregatik, pentsatzea ez, kriston lanpostuak izango dituzte, ez, argi daukate, bai beraiek. Eta nolabait ere, historiaren azterketak argi utzi digu, lehenengo belaunaldi horrek muga batzuk dituela. Eta uste dut, euskararen inguruan ere, muga horiek egongo direla. Eta ez hori bakarrik, pentsa dezagun, ez termino praktiko, pragmatikoetan. Ez euskara ikasi behar dezu. Etorkin izango alitz, esango nuen lehenengo ikasi zuk lehenago, ez? Neri eskatzen didazuna, da beste batzuei eskatzen ez diozuena. Eta gero jakin behar dugu ere, euskararen mugak zentzuk diran. Ni, lehenik eta behin, eta lehen aipatu egiten duen. EAen bizidiren etorkinen erdiaia, 47% latinoamerikarrak dira. Horrek esan nahi du, deserie gaztelania dakartzatela. Baina, gaztelania ez dakartzetenek ere, zuek galdetu, lanean egon bartzara 10-12 ordu. Eta gainera hizkuntza bat ikasi behar dezu. Ze hizkuntza ikasiko duzu? Izango nuke? Erdera izango litzatekela, lehentasunaz bada oso herri jakin batzuetan, baina errealitate soziolinguistikoa da daukaguna. Eibarren eta Gipuzkoa ezberdina izan daiteke, baina juntzaitezke Bilbora edo juntzaitezke Arabara. Gaztelania da nagusi, ikusi dugu aurreko mapetan, eta hori kontutan hartu behar dugu. Beraz, nik hemen beti esaten dut, etorkinak eta euskararen inguruan ni nahiko pragmatikoa izango nintzateke. Pragmatikoa esaten dudanean da, jakin ze zuen seme-alabentzat, nik beti esaten dut, integrazioa, etorkinen integrazioa nola definitzen dezu, eta nik beti, oso erraza da esatea, gero egitea ez da inerraza, baina egin da zenbaitetan. Nik beti esaten dut, lehenengo belaunaldiak enplegu bat izatea, eta bigarren belaunaldiak enplegu hobeago bat izatea hezkuntzaren bidez. Ekuazio hori lortzen badegu, eta ekuazio horretan, euskerak garrantzia handia dauka. Garrantzia handia dauka, eta ez gara oso azkarrak izan behar. B-klasekoentzat, eta ikusi dugu etorkinak nun kokatzen diran gure gizartean, B-klasekoentzat, goruntz egiteko, gizarte igogailu horretan egiteko, oso garrantzitsua da administrazio publikoa. Eta administrazio publikoan lan egin alizatea. Eta badakigu horretarako euskara dala oso garrantzitsua. Eta ez da txantxa. Goi klasekoek beste baliabide batzuk dituzte. Administrazio publikoak B-klasekoi aukerak ematen dizkie, goruntz egin alizateko, lan merkatuan, lan baldintzetan, bizi baldintzetan, eta bar. Beraz, nik uste, eta lehen ere jada aipatu egiten nuela, ideien artean edo nola baitere, zentratu behar garela etorkinekin lan egiten, ez dakit noraino, alba da euskara ikas dezaten, noski, ez dut hori baztertzen ari, baina nagusiki, argi izan dezaten, lehen aipatu egiten zen, beraien seme-alabek alabentzat ze garrantzitsua izango da, espektatibak. Eta hor, gero ondoriotan aipatu egin behar nuen, baina aurreratu egingo dut, hor baditugu hainbat kezka. Egin dugu ikerketen bat edo beste, gurasoekin, etorkinen gurasoekin, eztabaida taldeak, eta bertako gurasoek argi duten bezala euskara oinarrizko elementu bat dela, etorkinen gurasoen artean ez dago haingarri. Ez diote erabilpen praktikoa hainbeste ikusten, esaten dut ez nik gaztelania baldin badakit zergatik, betiko gauza horiek. Beraz, hor, nik uste lan egin behar dela. Lan egin behar dela, sentsibilizatzen eta lan egin behar dela informatzen. Mahai gainean jartzen euskararen garrantzia. Gure hizkuntza delako, berriz esaten dut, baina baita ere, gizarte igogailua izan daitekelako, eta hor argi agertzen da. Eta argi daukat, beraz, bigarren belaunaldietan jartzen badugu harreta, nun dagoen nolabait ere eztabaida jokua edo futbol zelaia edo saskibaloi zelaia, eta da eskolan. Eta hori da, hain zuzen ere, planteatzen dudan hirugarren zatia, eskolan dagoela partida. Eta zentzorretan, eta eskola euskararen, nien naiz euskaran aditua, zuk Estibalilen aipatu egiten zenun adinaren inguruko euskararen ezagutza. Hemen dago, grafiko honetan argi ikusten da. Fijatu zaitezte,
91. urteko errealitatea, euskararen errealitatea, eta fijatu zaitezte 2016. urtekoa, bai, datuak dira inkesta soziolinguistikoarena, eta ikusten duzue, 91an adinekoak ziren euskara gehien erabiltzen zuen franja, bai, adintartean. Eta 2016an fijatu, niri datu hau bestiala iruditzen zait. Bestiala, ari garena esaten da, gazteen artean ezagutza oso altua dala. Eta noski, hau eman bada, argita garbi eskolak izan duen garrantziagatik. Eta etorkinentzat gauza bera. Etorkin askorentzat, beraien euskeraz egiteko eta ikasteko eremu bakarra eskola izango da. Beraz, hor daukagu erronka garrantzitsu bat. Fijatu hemen, pixka bat berdinean arituz, ez? 91an, Euskaldun zaharrak 80 ziren, euskeraz hitz egiten zuten artean, Euskaldun zaharrak 80, momentu honetan erdia dira. Ze franjak dira haunditzen ari direnak? Argi dago, bai? Jatorrizko elebiduna, baina nagusiki Euskaldun berriak dira ikastolan, eskoletan ikasten ari direnak. Bai? Eta hor dago erronketako bat. Eta noski, hor argi dago ze eredua izan daiteken, ez? D ereduaren aldeko apostua. Bai? Hemen ikusten dugu, bai? Datuak ditugu. Honen inguruan ere, ereduen inguruan orain, saiatuko gera pixka sakontzen, azalduko dizuet pixka bat, grafiko hauek dira, ikusten zuten bezala, Eusko Jaurlaritzak, Hezkuntza Sailak orain dela gutxi ateratako txosten bat, txosten oso interesgarria eta oso aberatsa, lehenengo aldiz gurutzatu egiten dituelako hainbat aldagai. Orain arte erabiltzen genituen datuak, jakiteko ikaslego etorkina zenbatekoa zen, beti erabiltzen genuen aldagaia zen nazionalitate atzerritarra. Eta nazionalitate atzerritarra bakarrik erabiltzeak mugasko zituen. Zergatik, ez genitulako kontutan hartzen, adibidez, jada Espainiar nazionalitatea lortutako ikasleen kopurua, eta garrantzitsuagoa, beraien gurasoak etorkinak zirenak, baina hemen jaiotakoak. Hemen datu horiek baditugu. Hauek dira, bertakoen banaketa ikusten duzuten bezala, bertakoen artean, bertako ikasleen artean, 63%a D ereduan ikasten du, 22,2%a B ereduan, eta 4,2%a A ereduan. Baina, eta hau da niretzat garrantzitsuena, hau da ascendentzia, atzerritarrak. Hemen jaiotakoak, baina bere gurasoetako biak edo bata atzerritarrak direnen artean, datuak iaia berdinak dira. Beraz, idei hori, nun etorkinek aukeratu egiten dituzten A ereduak, ez da egia. Ez da egia ere, Gipuzkoan A eredua erabat desagertuta, eoiaia desagertuta dagolako, eta Bizkaian ere. Nun gehiago, Baraban. Baina garrantzitsua da. Eta hauek dira, hau lehen hezkuntzan ari gera, bai? Bigarren hezkuntzan gauzak aldatu egiten dira, logikoa denez, gero aipatuko dugu. Eta hauek dira atzerritarrak, jatorri atzerritarrak, bai? Edo, hau zazkiz da, atzerrian jaiotako umeak, izango ziren ikasleak. Hemen ere, lehen hezkuntzan, nahiko, ez da, gehiagi aldatzen, ikuste duzute 8,7 ereduan, baina nahiko egonkor mantentzen da. Uste datu interesgarria dela, datu interesgarria eta datu baikorra. Ikusteko, nun dauden, beraz, eske, etorkinen gure seme alaba juten dira A ereduetara. Ez, juten dira A ereduetara, Araban A eredua dagolako. Eta batzutan ere, dakit noraino, erabiltzen ari diran etorkinak beste interes batzuetarako, alegia, hainbat eskolen mantenurako, baina horren nahi sartuko, eta hori beste eztabaida bat izango zen. Hemen datuak aldatu egiten dira, baina logikoamente, bai? Bigarren hezkuntza zer daude, adin handiago daukatenak, batzutan etorri izan direnak adin batekin, bai? Eta hor, ikusten duzuen bezala, A ereduak indar gehiago dauka. Baina nik beti gauza, bera esaten dut. De entrada esaten da moduan, D eredua. Baina guazen, errealitate ezberdinak kontutan hartzea. Nik beti horrelako esparruetan galdetzen dut. Zer egingo dugu, pentsazazute, ikasle hona dan 14 urteko neska kolonbiar bat dator ona. Zuek D ereduan kokatuko zenukete? Nik inundik inora. Arki daukat. D ereduan sartuta lortuko duzuna da bere bizitza izorratzea. Selektibitatean ez dugulako neurtuko ona edo txarra dan, baizik eta neurtuko dugulako bere euskera gaitasuna. Zuek pentsazazute orain eskatzen badizuet azterketa bat inglesez egitea.
Nik hor, kasoi, nik egingo nukena izango zen A ereduan sartu. A ereduan bermatzeko ikasketa batzuk eta unibertsitatera jutea, honek ez du esan nahi, kontuz, honekin ez dut esaten ari neska horrek euskera ikasi behar ez duenik. Baina nik lehentasuna emango nioke gauza horiei. Eta ze irutuko litzaizuke, euskara ikasteko barnetegi batera bialduko adenduko lehendabizi? Perfecto, baina dena den, ez dezu lortuko, hemen ni ere naiz aditua soziolinguistikan, baina esaten dute gutxieneko eskumenak hizkuntza batean lortzeko 4-5 urte behar dituzula. Pertsona honek selektibitatea egiten duenean, neurtuko genukena izango zen nagusiki bere euskera maila. Barnetegia, eta, kontutan hartu dezagun, kolonbiarra da, etxean, eta bar. Nik zaila ikusten dut, benetan, eta hau agian soziolinguistikan aditua da norbaitek kontra eramaten dit. Nik soziologiatik aztertuta nire ikuspuntutik immigrazioaren ikuspuntutik jakinda zein da immigrazioaren mapa, zaila ikusten dut. Beste gauza bat da, 3-4 urteko neska mutila etortzen bada. Adibidea baditugu milaka. Horiek dira esponja batzuk eta 7 urtekin ari dira Ondarroako Bizkaieran hitz egiten. Hor nik argi daukat. Eta hor, noski, hezkuntza sailak ere informazioa eman behar du. Baina ere hemen, askotan, hezkuntza sailak ez die informazioa ematen, esaten die A ereduan matrikulatzeko, uste dut, eta hemen dago Eusko Jaurlaritzako arduradun bat, hezkuntza saila azkeneko 2-3 urtetan pila jarri dituela gai honetan, eta askotan ez dela hori arazoa, eta hau da nik ere maigainean jarri nahi nuen beste idei bat, ereduen inguruko eztabaida ez da inerraza. Ez da inerraza, ze ikusten duguna da, eta hemen jokuan dago, epezkanpo ailegatzen diren umeekin. Epezkanpo esaten dut, matrikulaziotik epezkanpo. Bademagun, urtarrilean ailegatzen da. Askotan, hezkuntzako delegaritza territorialak saiatu egiten dira D-ereduan sartzen, saiatu egiten dira ikastola kontzertatuetan sartzen, eta sartu egiten dute. Baina hurrengo urtean, gurasoek aukera daukatenean aldatzeko, A eredura ez, baina publikora juten dira. Eta nahiko normala da ere. Kokatu zaitezte. Eske, gero, hurrengo diapositibetan ikusiko dugu. Eske, hitz egiten dugunean ABD ereduen inguruan, ari gera hitz egiten klase sozialari buruz. Hizkuntzari buruz ere, baina nagusiki klase sozialari buruz. Eta hori, gai hau lantzen dugunean, ezin dugu inundik inora gainetik kendu. Ikusi hemen, hau da, iritsi berrien banaketa, eske kontutan hartu behar dugu, errealitateak oso ezberdinak direla, Gipuzkoa eta Araba bi mundu direla. Hauek dira iritsi berrien banaketa. A publikoa, A itunduta, B publikoa, B itunduta, D publikoa, D itunduta. Asko aldatu egiten da, begira ze grafiko ezberdinak dira. Hau da Arabakoa eta hau da Gipuzkoakoa. Gipuzkoan adibidez, ikastola kontzertatuek hartu egiten dute, iritsi berrien kopuru handia. Araban ezan beste, baina eske Araban ikastola kontzertatuen indarra asko txikiagoa da. Eta ereduak oraindik indarra dauka, begiratu Gipuzkoan zer da daukaguna. Orduan, gauza hauek nik uste kontutan hartu behar ditugula denbora guztian. Eta esan bezala, ez dezagun ahaztu hurrengo diapositiban ikusiko duguna. Eta da, ereduak baino publiko kontzertatua oso baldintzatuta dagoela klase sozialari. Hemen daukazutena da ISEIk erabiltzen duen kontzeptu bat, ISEIk, ez dakit entzun duzuten, Indize Sozioekonomiko y Kultural. Baditu ikasle guztien datuak, eta indize bat ateratzen du. Indize hau nola eraikitzen da, indize honetan zehazten dana da familiaren kokapen sozioekonomikoa. Gurasoen lanpostua, gurasoen diru sarrerak, gurasoen hezkuntza maila, eta bar. Eta horrekin, ISEK altuago bat edo txikiago daukazu. Hau da, lehen hezkuntza, hau da, bigarrena. Fijatu zaitezte. Eta hau da, nire ustez ere, maigainean, immigrazioa eta euskerari buruz, eta immigrazioa eta eskolari buruz hitz egiten dugunean, niretzat grafiko hau ezinbestekoa da. Datuek zer esaten digute? Datuek esaten digute, ISEK bajuena apublikoan dagoela. Baina fijatu, ez da ereduen kontua. Begiratu nor daukan ISEK altuena. A kontzertatua.
Zein da kontzertatua? Kontzertatua, imaginatzen dut, izango dela, bazakit, liceo francés, kolegio aleman eta horrelakoak. Beraz, ez dago erabat lotuta eredua eta klase soziala. Baina, egia da, kontzertatuaren indarra ikasle kopuruan oso txikia dela, hau gainetik kentzen badegu, oso argi daukagula. Zein da hemen irizpidea? Irizpidea da klase soziala. Zure izekaren arabera, kokatzen zara eskola batean edo beste eskola batean. Horregatik, ze batzutan, eske hemen egin behar dana, etorkinen ikaslekin egin behar dana da, erabateko banaketa. Zuk hartzen dituzu, 10 publikora, beste 10 erligiosora, eta beste 10 ikastolara. Lehenik eta behin. Horrelako saiakerak egin dira, hemen ez, baina Katalunian, eta porrota izan dira. Porrota zergatik, umeak hartzen zituztelako, autobus batean, behiak edo ardiak izango balira bezala, beraien komunitatetik, beraien auzotik atera, eta autobusean ematen zutelako ordu bete edo 45 minutu juteko eta itzultzeko. Eta ez zuten lortzen. Baina lehen aipatzen dizuen, eske gauzak ez dira inerraza. Ez dira inerraza, kontua ez da hemen euskera, eta horregatik aukeratzen dut eredua edo ikastola. Hemen maigainean daukaguna da estratifikazio soziala. Eta hori kontutan hartzen badegu, eta hori eskolari eskatzea, eskatu dakiokegu, baina oso tresna mugatuak ditu, goian kokatzen dan, eta gai makro bat da. Gaur egun eskolak ematen dizuna da estatusa. Nik aukeratzen badut ikastola kontzertatu bat, ez da inbeste kalitate hobeago edo txarragoa da. Dalako, hartzen badegu publikoa, ereduko publiko bat, ez da kalitatea, baina bai kokapen sozial bat ematen dit. Eta kokapen sozial hori noski diruari lotuta doa. Eta lehen esaten dizue, zergatik ikastolara doan, eta hezkuntzako delegaritzako saiatu daitezke gurasoi azaltzen, ez? Saiatu ikastolara juntz, ikastolan asko ikasiko dute euskera, errazago izango zaie, hangoak, hori guztia, zergatik aukeratzen dute? Gauza oso normal bategatik, zergatik aukeratzen dute gero jutea publikora? Beraien antzekoak direnekin daudelako, eta ikastolan ez daudelako. Uste dut ez dizuela ezer berririk deskubritzen, baina nik bakarrik ikusita hainbat eskoletan gertatzen dana asko ulertzen dut. Nire herriko ikastolan daude 4 etorkinen seme-alaba. Esan bezala ez dira klase ertainekoak. Egunero zu ezberdina sentitzea gogorra da. Eta zer da egiten dezuna? Baina denok egiten dugu, bai goruntz begira, bai beruntz begira, saiatu egiten gera antzekoekin egoten. Eta hori, esango nuke oso humanoa dala. Beraz, ez da inerraza, horregatik esate dizuet, ez da inerraza, ez da esatea, bueno, guazen ikastolara eramaten. Zenen, klaro, ikastolak esan nahi du, ikastolak esan nahi du, dirua dala, ikastolak esan nahi du, gero esialdietan zure lagun kuadrilla badituela gusto, eta gusto horiek balio bat dutela, eta zuk ezin dezula erritmo horiek eraman. Humilantea, honena zein da? Nik ez dakit, baina argi daukat oso humanoa dala, zuk zure antzekoekin egon nahi izatea. Bai arlo sozioekonomikoan, baina arlo linguistikoan. Guraso guztiak euskaldunak dira eta ni naiz bakarra, eta bileretan eskatu behar dut. Hori ez da erosoa, nahiago de publikora jutea han erdaldun gehiago daudelako, adibidez txorra bat jartzarren orduan. Gauza guzti horiek hor maigainean jarri behar dira, eta hau bestiala da. Bestiala da grafikoa oso argi irakusten digu. Zein da alde batera utzita kontzertatu oso txikia delako, nun daukagu izekaltuago dekontzertatuan. Eta hau kontutan hartzen ez badegu, ez dugu ezer ulertzen ari. Alegia. Etorkinak juten dira beraien klase sozialen eskoletara, eta horiek zer dira publikoak. Esaten badiazu, kontzertatu eta publikoaren arteko eztabaida maigainean jarriko dugu. Hori maigainean jartzen badegu eztabaidatu dezakegu. Baina horrela dagoen bitartean, zaila izango da banaketa orekatuak. Nire esaten diatea, banaketa orekatuak zaila ikusten dut. Beste gauza bat da, banaketa orekatuagoak lortu daitezke? Bai, gauzak egin daitezke. Ezin dezuna egin da, irailean 27 ikasleekin hasi klasea. Ez, niri gustatuko litzaidake ikasle etorkinak sartzea, baina gela beteta dauka. Badaude gauzak hobetzeko, baina erabateko berdintasuna ez da lortuko, etzelako, nik batzutan, ez dut barre egiten, baina ematen du kriston aldaketa eman dela, eta
nik ez dut aldaketa gehiagirik ikusten. Nik ikasi nuenean, eskola publikoan, auzoko eskola publiko batean, B klasekoa juten ginen publikora. Pixka bat hobeto zeudenak, aukeratzen zuten erlijiosoa, eta juten ziren ja erdigunera eta zauzoan, edo euskaldunak baldin baziren, edo baita ere aurrera egin nahi bazuten, ikastola kontzertatutara. Osuena, no? Zaten, ez dut asmatzen dudana. Eta nire klasetik, baldin baginen 50, unibertsitatera ailegatu ginen 2. Eta ikastolan 50 baldin bazeuden, 35 ailegatzen ziren unibertsitatera. Zergatik? Honegatik. Ez gehiago, ez gutxiago. Bai? Beraz, esan bezala, uste dut, gauza guzti hauek mahai gainean jarri behar direla, hitz egiten degunean, bai, honen inguruan, bai? Hor, bueno, bukatzen jungo naiz, dakit denboraldetik 5 minutu, perfecto, fantastiko. Bai? Orduan, hemen aipatzen jun naiz, beraz, ez dut ere gehiegi aipatuko. Nire ustez, euskera eta immigrazioaren inguruan, edo nire gerturapena gutxienez da, oso gerturapen pragmatikoa alegia. Zer lortu dezakegu? Eta oso ondo beriztea, zer gustatuko litzaigukeen eta zer lortu daitekeen. Lortu dezakegu etorkinek euskera ikastea? Nik muga asko ikusten ditut. Lortu dezakegu etorkinen seme-alabak euskera ikastea? Bai. Bueno, guazen horretan zentratzea. Bai? Eta hori, guazen hartu behar diren neurri guztiak hartzera udaletxe askotan, bai? Nolabaiteko euskera errefortzuak eskaini egiten zaizkie, adibidez, jantoki orduetan, bai? Badaukate euskeraz praktikatzeko. Bueno, guazen hori egitera, bai? Baina beste garaietan ikusi dugun bezala, bai? Nik gutxienez, errealitatea zein da? Ez dezagun ahaztu zein dan gure errealitatea. Errealitatea da, euskera oso hizkuntza txikia dela, oso hiztun gutxi dituela, eta bai goian, bai behan, oso hizkuntz boteretsuak dituela. Nik batzutan klasean da ikaslekin, eske lortu behar dugu Euskal Herrian euskeraz, danak bakarrik euskeraz egitea. Bueno, hori da zure ametsa, hori ez da inoiz beteko. Ez da beteko, dauzkagulako, bai, 2 hizkuntz oso indartsu, gehi 3. bat, globalizazioarekin batera eta bar, inglesa, eta hori aurre egitea oso zaila da. Nik beti adibide bera jartzen dut, eta ume txikiak dituzuenak jakingo ez dute. Marrazki bizidunak ikusi behar dituztenean, bakarrik ETB daukagu. Baina ETB, momentu batean, bakarrik pentsatzen du 14-15 urteko neskamutikoetan. Beraz, ume txikiak baldin badituzu, ze marrazki bizidun ikusten dituzu? Klanekoak. Nire alabak, ari dira gaztelania ikasten klanaren bidez. Aurrekoan, deitu egin zion amamari eta esaten zion. Amama, cuando vengas al colegio a recogerme, nire amak ez daki noski euskeraz, eta esaten zion, ze daude bizati, goiko partea eskolakoa eta bekoa. Ya no estoy en el de abajo, estoy en el de arriba, así que tienes que subir la colina. La colina esaten zuen, la colina hori ikasi du Peppa Pigetik. Eta horrela, jasotzen ditugun mezu guzti horiek, hor daude, eta ezin izango da, aditu batek hitz egiten zuen euskeraren inguruan, diglosia sostengarri bati buruz. Niri kontzeptu gutxienez erakargarria iruditzen zait. Jakin dezagun zein dan errealitatea, jakin dezagun askotan mantentzearekin eta aurrera egitearekin egiten ari dugun bezala aurrera pausak direla, eta pentsa dezagun, eta honekin bukatzen jungo naiz, pentsa dezagun etorkinak aukera direla eta zarazo. Aukera zertarako, zabaltzeko hiztunen kopurua. Hizkuntza batek behar duena da jende asko. Zertarako, merkatu bat eta industria kultural bat izateko, hizkuntza batek behar du, merkatu eta industria kulturala, eta guk oso mugatu daukagu, guk. Pentsazazute, ez da, inun ez da gertatzen, konstituzioko zubian, saltzea produkzio kulturalaren 130, ez dakitzen bat. Horrek erakusten duena da, ez dut esango kultur gaixo bat, baina ondo ez dagoen kultur batean gaudela. Zergatik, gure hiztun kopurua oso txikia dalako, ez beste arrazoien gatik. Muga batzuk ditugulako. Beraz, etorkinak, zergatik, etorkinak gazteak direlako eta seme-alabak izaten dituztelako. Niretzat, etorkinak ez dira arazo bat. Esango dira zuen, bueno, galdu egingo da euskeraren kalitate maila. Bai,
Baina galdu egin zan bezala gure garaietan. Nik orain agian ondo hitz egiten dute euskeraz, baina 20 urtekin oso gaizki hitz egiten nuen. Zergatik, Irungoa naizelako eta nire gurasoak Sevillakoak zirelako. Ba, imaginatu zazue. Bai? Hori gertatuko da, horregatik hemen aipatzen duen ibaiarena, bai, baina lortuko dugu. Ezagutza lortu egin da. Zer nahi dugu? Kalitate, kantitate. Goazen lantzera nik uste kantitatea eta goazen kalitatearen noski lantzera. Bai? Baina ez gaitezen mugatu klub selekto batean. Bai? Nik ez dut nahi izan Euskaldunen klub selektoa. Eta zentzu horretan, etorkinek izugarrizko aukerak ematen dizkigute. Bai? Beraz, bueno, ikusten duzu, eta honekin bukatu egiten dut. Ez dakit ondorio edo asko edo baliagarria izango dan planteatu dudana, baina nik bai immigrazioa lantzen dugunean eta euskara lantzen dugunean, mai gainean jartzen ditugu hainbat kontu, hainbat gai, eta uste dut hainbat gauza mai gainean jartzea garrantzitsua dela, ondo ulertu alizateko euskara eta immigrazioari buruz hitz egiten dugunean, zeri buruz hitz egiten gauden, eta zeintzuk dira lortu daitezken pausoak edo urratsak aurrera begira. Bai? Mil esker. Eskerrik asko. Galderaren bat oso zer komentatzeko gero ere eukiko dugu mai inguruan tartia gertatzen Gorkak esan daban moduan alde egin beharko duela eta ez du eukiko beramen. Kaixo egunon, nik bi galderatxo batera egin nahi nituzke laburrak dira. Ez dakit ezagutzen dezun oso espaldi ez dela Zapata batek edo argitaratuzun lana Oskar uste dela, bera arrangeruatzen zen edo kexatzen zen, hainbat erakunde harrera eman behar zieten, ez da, etorkinei harrera eman behar zieten hainbat erakunde publikoetan ez zietela ia aurkezten euskaren errealitatea edo errealitate hori ere hor zegoela, eta gero beste galdera konkretuago bat, ikusteko etorkinen semarabak eta ze eskoletara bideratzen dituzten, orain telituk esan zuen, ikastoleen buruak edo, beraiek ez zituztela ikasle gehiago hartzen, bialtzen ez zizkietelako. Hori, ez dut ulertzen nola egiten diran banaketa horiek eta ez zer argitu aldezaibukezu arlo hori. Eskerrik asko. Zer egingo, agian beste galderarik baldin badago... Bai, bueno, bai... Eskerrik asko itzaliatiko oso interesgarria. Nik galdera, ez dakit, agian ez duzu bate jorratu Nafarroko egoera, baina ikusita Euskadin, Euskara igogailu sozialerako instrumentua dela, ez? Eta pixkat, ideia hori erabili duzu erakartzeko ideia nagusi bezala, atzerriko jende hau. Nafarroan hori gertatzen da, bai ez, eta ez baldin bada gertatzen, zerk erakarri ditzake euskarara etorkinen semeak, ez? Hemen bertan. Bale, bueno, saiatuko naiz erantzuten aldudan einean, bai? Bai, Zapataren, bueno, ez dakit txosten hori, baina bai irakurri izan dugu bere gerturapen batzuk. Hemen nik ere argita garbi esate dizuet. Nire abiapuntua da, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, bai Nafarroan, bi hizkuntza ditugula, gaztelania eta euskera, eta horiekin moldatu beharko garela, ez da? Orduan, erakundek informazioa eman, bai, aldan moduan informazioa eskaintzea hori nik ere aipatu egiten nuen. Dena den, hor ere, informazioa eskaintzarekin ez da nahiko, berriz esaten dut, errealitatea da, nanik beti esaten dut, jarri zaitez Bilboko Gran Bian 2 orduz hor Korte Ingles ondoan, ea zenbat euskera entzuten duzun, ez? Errealitatea da daukaguna eta etorkinak ere
tontoak ez dira, orduan lehentasuna eman behar badiote gaztelaniari, bai? Baina nolabait ere idei orokorrarekin ados egon daiteke, alegia informazioa eskaintzea eta azaltzea lehen ere aipatu egiten zen duten. Euskara termino lagunkoietan aurkeztea, ez? Eta ezen beste inposaketa, horren inguruan lan egitea, uste dut bide emankorrak izan daitezkela. Eta bigarrenik aipatzen zenuen ikastolena. Nik tegiturekin hor, ez dut esango erabat desadoz, baina uste dut nolabait esaten dena esaldia de brotxa gorda dala, ez da? Ze hor, ez da inbeste ikastolei ikastoletara ez dituztela bidaltzen, ze hor badaude beste dinamika batzuk. Hor, aukeraketa, lehentasuna gurasoek daukate, gurasoek aukeratzen dute. Orduan, hor bi errealitate dauzkagu. Bat da, epezkanpokoa, eta epezkanpokoa, hor ja bilatu behar dezu nun dagoen lekua. Baina behin, zuk aukeratzen dezunean, ohiko prozeduran eta ohiko epeetan matrikulazioa, zuk aukeratu dezakezu. Ikastolek batzutan, eta hau puntuazio baten arabera dijoa, bai? Eta hor ikastolek batzutan sartu dituzten baldintzak zaildu egin dute etorkinak sartzea. Nik esaten badut, puntu bat emango dizut, zure gurasoak ikastola honetan ikasi badute, horrekin zaildu egiten dugu. Bai? Kontua, beste. Ez dut uste kontua denik edo ez zehazki ez dituztela bidaltzen, bai? Eta hemen ere interesgarria da ikustea ikastolek azkeneko 3-4 hilabetetan hartu duten nolabait ere jarrera edo norabide aldaketa, ez? Eta hemen zer dago? Ez dut inungo konnotazioekin esaten. Daukaguna da ikastolak, edo hainbat ikastola, umerik gabe gelditzen ari direla, kontu demografikoa. Bukatu da baby boomeko umeak orain, umeak izaten dituzte eta askoz ere gutxiago, eta orduan, zuk behar dezu arrobi bat, behar dezu kantera bat, eta etorkinak dira, etorkinak gazteagoak diren heinean, ez dizuet aipatu, baina ikusten duguna da, momentu hauetan lehen hezkuntzan, ikasleen 122, edo atzerrikoa da, edo bere gurasoak atzerrian jaiotakoak dira. Hori da datua, ez? Eta hor nik uste ikastolek mugimendua egin behar dutela kokatzeko. Erlijio eskolei gertatu zaien bezala, zenbatetan arazoak dituzte matrikulazioekin. Beste batzuetan ez. Ikastolek egin duten beste gauza bat askotan, eta lehen nik aipatu egiten duen da, lehenengo momentutik klasearen tope kopurua goraino izan irailetik. Orduan, ez niri gustatuko litzaidake etorkinak etortzea, baina ez dira etortzen eta ezin ditut hartu klasea beteta daukadalako, ez da? Orduan hor, nik uste beste elementu batzuk ere badaudela ikastolen fenomenoa gertatzeko, eta berri sozioekonomikoa, berriz dezagun ahaztu Gabonetako loteriarekin zer gertatzen den ikastoletan. Ez dezagun ahaztu zenbat balio duen ikastola kontzertatu batetara jutea, nahiz eta beka ez eduki, eta esaten duanean ikastola kontzertatua, esaten dut erlijiosoa berdintzait, bai? Baina horri da, daukagun hezkuntza sistemaren bereizgarri bat, bai? Gurean kontzertatuak indarra handia dauka, bai? Gutxi gora bera, erdia, ikasleen erdia, kontzertatuan dago, eta beste erdia publikoan. Hori Madril kenduta beste erkidegotan ez da gertatzen. 75, 25, bai? Beste realitate bat eta historia bat daukagulako, bai? Eta Europa osoan ere? Ez, eta batzutan, ez. Berezia da, enaiz sartuko, eta ez da nire esatea ondo edo gaizki dagoen, baina bereizgarri bat da, gure artean dagoen bereizgarri bat, bai. Eta gero, Nafarroko errealitatearena aipatzen zenuen. Ni hor egia da ez, eta zuk esaten zen eta ez da balones fuera, Nafarroko errealitatea ez dudala hainbeste ezagutzen. Argi dagoen gauza bat eta ezberdintasun bat da, euskararen inguruko kontsensua ez dela hemen dagoen bezala. Gaur egun galdetzen badegu euskararen garrantziaren inguruan Euskal Autonomia Erkidegoan, gehiengo handi bat, oso handi bat, euskararen aldea agertzen da. Nafarroan ez da horrela realitatea. Nafarroak izan dituen politika publikoak ere ez dira izan Euskal Autonomia Erkidegoan izan direnak. Dena den, esango nuke eta ausartuko nintzateke esatera, Nafarroan ere euskerak izan dezakela gizarte igogailu horren potentziala mugatuagoa kaso. Baina ari naiz hipotesi mailan, ez daturik eta errealitatea ez dut ondo menperatzen baieztatzeko.
Fijatu zaitezte orain Nafarroako errealitateak eta berriz zenolako gauzak. Bueno, ez zan Nafarroa ez, zan Oionen, baina bueno, berdin zait. Oiongo ikastola kontzertatuan baditu Errioxako ikasleak. Eta esango diazu, ze ondo Errioxarrak ari dira euskera ikasten. Ez, juten dira Oiongo ikastola kontzertatutara, ekiditeko etorkinekin egotea beste eskoletan. Berrizote, klase soziala, ereduen banaketak ulertzeko, sartu dezagun denbora guztian estratifikazio sozialaren irizpidea. Horrela askoz ere gehiago ulertu halko ditugu hainbat gauza. Edo Oiongo ikastola juten die, gero karrera bat egiten dutelako Donostin, eta lana lortzeko euskara behar dutelako, ze askok eta askok ikasi dute erderaz, baina gero ez dute lortu adibidez beka bat edo lanpostu bat euskara falta dutelako. Eta errealitate hori bada. Alegi, euskara balio dura lanbide bat